Kaixo, ongi etorria, ekuazio irrazional honetan erroketak kentzeko pixka bat zailagoa da. Isolatzerakoan, edo isolatzen dugu hau, edo ezin ditugu biak batea isolatu. Aukeratu behar da. Edo hau, nire ustez egokiagoa da lehenengo isolatzea hau. Koefizientea duena. Eta horrean egingo genuke hau bakarrik utzi, eta bat hori kentzen pasa. Era hortara. Jarriko dugu berbi, eta hau badakigu nola den. Bi berbi, bider, eta hau, bi zati bi bat orduan, horrelako bat ateratzen dugu. Ezkerrean. Eta eskubiko atalean, zer egin behar dugu? Ba egiten duguna, lehenengoa bider bere burua, orduan, izango izateke berbi, ken delako, ken, bi bider, lehenengoa bider bigarrena, orduan, hau izango izateke, zer bigarra bat da, eta minus bat, bider minus bat, plus bat. Horren bai, bidetuko ditzeguke lau, eta aztenika bidertzen. Lau isa, eta lau bider bat, lau. Berdin, hemen zeiten da, bi zati bi, bat, beraz, barruko guztia atatzen dugu. Parentesia behar du? Ez dugu behar. Ez delako bidertzen ari. Aurrean dago. Gero hemen dugu hau, ken, isa gehi bi, eta hemen dugu gehi bat. Orain, zer lortu dugu? Erroketa bat bakarra. Lehen bi genitu, orain bat bakarra. Bautziko dugu bakarrik, adibidez eskubian. Eta eranako dugu dena ezkerrera, beste guztia. Orduan dugu, lau isa, eta hemen bat isa, kentzen pasatzen bada, hiru isa geritzizegu. Eta bestetik dugu, hemen, bi eta gehi bat, hiru, kontuz, kenketa goz egin, Importantea da. Hau hola dihoa, dela batera. Ezin da ikutu hori. Lotuta dago. Orduan hau da, batu gaia edo gaia. Bi, gehi bat, hiru. Kentzen, lauken hiru bat. Hori egin ondoren zer egin behar da? Berretu. Horran, berri behar dut. Hauek lan handi ematen dute. Bi daudenean eta batek koefizientea duenean torrela. Orduan, hasiko gera. Hau, badakizu egita ez da. Lehenengoa bider bere burua. Behatzi, isa berbi. Bi bider lehenengoa bider bigarrena. Sei isa. Bai bider bat. Ezkerreko dugu. Orain bigarrena. Berbi biak. Orduan, aurrekoa berbi. Kontuz, minus biztu da. Eta, bestetik, parentesia. Berbi. Hau nola gaituko ditzeguke. Bederatzi isa berbi. Gehi, sei isa, gehi bat, berdin. Hau da, lau. Eta hemen, bi zati bi, gelditzen da, dena kanpoan. Lortu dugu, ez izatea erroketarik. Gora joango naiz jarraitzeko. Parentesiak edu behar dugu, ordan gaituko ditzaguke. Bederatzi isa berbi, gehi, sei isa, gehi bat, berdin, lau isa, gehi zortzi. Kentzen pasatzen baditugu, geldituko zegu. Beratzi isa berbi, gehi bi isa, zehar lau kentzen pasatzen da, eta kentzen bat ken zortzi, ken zazpi. Hau baita da, bigarren mailako ekuazio osoa. ABC jarriko dugu. Beratzi, bi eta minus zazpi, isa berdin. Minus bi, gehi ken. Bi bider bi, lau. Ken, lau bider A, bider C, minus zazpi. Zati, bi bider bederatzi emezortzi. Berdin. Minus bi, gehi ken, lau,
Hemen dugu bi minus. Minus bider minus plus. Horra dela plus da. Bederatzi bider lau, hogeita hamasei bider zazpi, berrehun eta berrogeita hamabi. Zati hemezortzi. Gehiken. Hau da, berrehun eta berrogeita hamasei. Jarraituko dugu. Isa berdin. Minus bi. Gehiken. Berrehun eta berrogeita hamasei. Bueno, biren berketa bada, ez da? Bi, bider bi, lau, zortzi, hamasei, hogeita hamabi, hirurogeita lau. Berrehun eta berrogeita hamasei. Hamasei da, ez da? Hamasei bider hamasei, berrehun eta berrogeita hamasei. Zortzi. Bi bider daude. Edo isa bat, edo isa bi. Lehenengo dugu, batuketa. Minus bi, gehi hamasei, plus hamalau. Zati hemezortzi, simplifikatuta, zazpi bat ziren. Hau izan izateke isa bat. Zatiki bat. Eta isa bi, izango izateke, ken bi, ken hamasei, minus hemezortzi. Hemezortzi zati hemezortzi, minus bat. Bi soluzio posible. Ikusi bat dugu, biak betetzen duten, edo ez, ea ezkerreko atala eta eskuineko atala, berdinak dira. Hasiko gara erresinarekin, ezta? Nik uste egokiago dela. Isaren ordez jarriko dugu minus bat. Minus bat, gehi bat, berdin, minus bat, gehi bi. Minus bat, gehi bat, 0. Bi bider 0, 0. Gehi bat. Eta hemen. Minus bat, gehi bi, bat. Bat, berdin, bat. Horan, hau bai da soluzioa. Horain ikusiko dugu, besteak ea betetzen duen edez. Isaen ordez, jarri bat dugu zazpi bat ziren. Bi. Zazpi bat ziren, gehi bat. Akampuan gehi bat, berdin. Zazpi bat ziren, gehi bi. Batuketarok egin bat dira. Orduan, egingo dudana izango da, kendu behat hori, eta jarri, behatzi bat ziren, eta kendu bi hau, eta jarri, hemezortzi bat ziren. Zenbat gelditzen zaigu? Hau da, hamasei behat ziren, gehi bat, eta hau da, hogeita bost bederat ziren. Jarraituko dugu, atera egiteke, bai, lau bider lau hamasei delako, eta hau ere, bai, hiru, horran izango litzateke, bi bider, lau eren, gehi bat, berdin, hau zen bada, bost, eta hau hiru. Baina dira antzeko irelatatzen, ez da? Hau zen bada, zortzi eren, gehi, hau da, hiru eren, berdin, bost eren. Bueno, hau da, hamaika eren, ez dela, bost erena berdina, ez du ematen. Orduan, hau ez da soluzioa. Eta honekin bukatuko genuke, lan luzeagoa dira, olako ekuazioa dutenak. Beste bat arte, agur?